astelen goizen goiz ikusi nun, etzegoala ongi, eta esan nun lehenbailen enpresari aplazamentu nahi nula, eta bere ala eman zidaten, eta esan oso pozik. Biek ere oso larri bukatu ginen, eskutatik eta hori, eta izan duzen, pixkenatzen izan du pelota bat sartu zitzaidala do, nabaritu nun ja minberatzen naizela, eta gero partiu bukaeran mina haundi xamarra non, baina guain izanen dut denbora sendatzeko, eta hortan abil, buru belarri. Pilotari egiten duna gehi ematizatzen da, masajea, hotza, beroa, eta azkenen inflamazioak izaten diren normalean egiten dien gauzak, ez? Gero eskuak mejoratu ala, pixkena eskuak indartzen hasiko naiz, hau da, frontoian eskuak egiten pixko bat, eta gero oso garrantzitsua izaten da takoekin asmatzea, ez? Takoekin asmatu ezkero min pixka bat izanagatik hori salbatzen da, eta pilotarik gauzoitan ohitu gaude. Banaka jokatzeko trapu gutxi hartzen du, ze azkenen kolpea oso importantea delako, eta pelotari abiadura ematea, eta gauza guzti horiek garrantzitsuak dielako, eta ez dut tako gehiago hartzeko asmorik, baizik eta sendatu, denbora izanen dut, sendatzeko, eta seguru hurrengo asterako toperango naizela.